Nean etzen giro, eta egin dugun aurrenengo gauza, maleta ireki eta badaezpadan hemen txegure sira ipini. Ez euri arriskua dagolako, baizik eta haizeak jotzen duelako eta freskotxua delako, Baxerri. Bai, inguruan denak horrela, udarako praka motxak eta alkandora motxak eta ere bai, baino jende guztia ja pixka bat estalita, gauza jantzita hemen geldi honeak hontan haizeak fresko dago eta jo egiten du. San Fermin garai honetarako fresko egia behar bada, Jose Luis. Bai, ni uste dute garaiz kanpoko eguraldia daukagula, urte guztian zehar ere neko arraroa da eta udara naiz eta fetxetan sartuta egon eguraldiak ez duen antzuten, ez? Tira ba, hor da, Orio eta Urdaibai parean orain. GPS-ak emandako datu hau da, eta Erne, San Pedro eta Laredo 9 segundora dira, eta beraz, apurtu da, pentsaziteken ez txanda honetako norgeiagoka, Urdaibai, Orio Urdaibai leian, eta gero, 9 segundora, beste estropada bat, Laredo eta San Pedro artean. Bai, dudarik gabe, ikusten ziren atzoko emaitzak ikusiz eta urte guzian zehar egindako indar pilaketa hori taldeak eta bar, ikusten da hemen txanda honetan bi lehenengoak Urdaibai, Orio Urdaibai, urreneko puestotako borrokan leian daudela, eta bestaldea berriz Laredo eta San Pedro mantentze leia horretan. Talde guzia badakite gutxi gora bera, indarran arabera eta jendean arabera non kokatuko litzateke eta horrez, batzuk goiko mutur hori harrapatute usteko asmoa eta bestiak batzeko izatz puntu horretatik aldegin nahian, ez? Eta horietakoak izango dira Laredo eta San Pedro orain arte, hor dago, ez? Punto mordoxka bat edo lortu dituzte atzo, gaur iaseik zer egiten duten, eta ez dela txanda bakarra, oain beste bi jokuan daude, eta hemen lan ona egiteak gerokoai entzatere, traba jartzeko aldea, ez? Oriok segundo bat Urdaibairi, Laredo 9 segundora eta San Pedro sufritzen orain 12 segundora, azkena da lehen txanda honetan eta bigarren maniobra egitera datoz, baliza gertu eta bizkor eta bizi Orio eta Urdaibai. Iaia parean. Parean ekingo diote lanari. Parean biak. Ea nor moldatzen den hobeto. 9:47 nahiko parean. Eta irtera ere antzekoa. Hirugarren postuan 9:56 behin-behinekoa Laredorentzat, orain 10 minutu hor nunbait. San Pedrorentzat, San Pedro laugarren. Eta ze iruditu zaizu nolako lana maniobra honetan, antzekoa iruditu zainderi, diferentzi handiegirik ez, Baxerri? Ez, maniobra polite egin dute aurreneko leia horretako borrokan daudenak, bigarren kaletikan Orio eta hirugarrenetik Urdaibai, ia batea atera dia, eta horre parekotasuna, eta bestaldetik berriz lehenengo kaletik Laredo ikusi da, ez pixka bat trabatuta bezala, boia hori kanpora atera ere egin dute, bai. Eta pixka bat motelduta, ez? Eta hor San Pedro, baina boia ondo dau. Bai. Publizidade, zezango dugu, plastiko antzeko material bat bada, eta dirudien hori dazkatu dena, ez da dila inor larritu. Ez da, bakarra hori, ez, kontran arrastekako, bere lekutik atere egin dute, zulotxo bat bidez sartuta dago, tubotxo batian, eta hori kanporatu dute, eta hori estropada, arkatu, ziabogan zikinantza, ondo bate iztripu gabe, baino zikina, hor peatuak, eta azkenean ontziari abiadura gelditu azten bezala pixka bat, eta hori dena kaltetako da, ez? 9:44 epaimaiak emandako Oriorentzat, 9:46 Urdaibairi, 9:56 Laredorentzat eta 9:49, beraz 14 segundora, Oriok baino 14 segundo gehiago, pasai San Pedrok. Sufritzen ari dira San Pedro tarrak gaurko leia honetan. Atzo nik uste gehiago gozatu zutela, hobeto mantendu zirenan leian Hondarribiarekin eta animaturik behar bada horregaitik, gaur ikusi dute Laredo ere gainera etorri eta hor txezartu zaiela aurretik eta momentu txarrak izango dira hauek San Pedro tarrentzat. Estropada guziak desberdina dira, emaitza gero bukaeran ikusi berdie eta pixka bat hori, zure txandan ze taldekin tokatzen zaizu, hori
badakizu gutxi gora bera norbea non dagoen bestearekiko, baina betire leian egote horrek barruan egote horrek beste animoak ematen ditu, ez da berdin, beste taldekideekin borrokan bertatik berta izan edo atzesio geratu, ez horre buruak mine egiten du eta doble lan egin behar da, ez? Urdaibai eta Orio parean estropadaren buruan, GPS-ak ez du segundurik ematen ez bataren alde, jakina ez da bestearen alde ere, eta 13 segundora eta hauek ere parekaturik Laredo eta San Pedro. Eta lehen Orioko ontzian, San Nikolas ontzian diren aldaketak azpimarratu ditugu, baita ere Bou Bizkaia traineruan, Patxi Bilbaok, lau aldaketa egitea erabaki du, 3 arraunlari eta patroia, lehen esan dugu, patroia Asier arego dela gaur, Asier Zurinaga ordezkoen tostan dugula, eta gero sartu direnak gaur, Xanti Zabaleta, hori jotarra, veteranoa, gaur titularra da, eta baita ere, arkotetik jundako gizonak, Duñabeitia eta Biadero, hauek gaur barruan dira, eta ipagarria Imanol Kaskante, azken fitxaketa gaur ere kanpoan dela, behar bada, oraindikan moldatzeko edo nahi izango du Patxi Bilbaok, entrenamentu gehiago egitea, eta koarrilaren erritmora egokitzea, ez da, seguruenik. Bai, eta arraunkerak eta gauzak, hori gertatzen da, bakotxak gure ohitura ditugu, gure maniak, leku hartzen juten direnak, eta hori gertatzen da, ez, leku desberdinetatik etarritako jendea bateratu egin behar dituzu, eta hau berandu xamar edo sartu den estaldean, agian behar du pixka bat, akoplazio lantxo bat egin behar du, eta, besteari ere aukera emanez, ziur ondo prestatzen bada aukerak izango ditula, ez, denboraldia luzea da, eta denan beharra egoten data, ez? Eta badoaz, Orio eta Urdaibai parean, harrigarria da bien arteko leia brankaz branka hortxe. San Pedro, 14 segundora orain 3. eta Laredo 15 segundora 4. Hemen ere badago burruka bikaina. Atzo Laredok puntu sorta ederra bildu zuen, 5. izan ziren zailkapenean, Ogrobeko estropadan, eta Morales gainezka izango dira, jakina. Erne maniobrarekin, Maserri. Erne, Orio